Miluzera, egiazki, medikuaren konsultan izan berri naiz, analizi batzuk egin, esan dit, dena ondo dagoela, baina harrigarriki luzatzen ari zaidala mihia. Ze ote den, eta esan diot, telebistan egiten du lan, eta berak, ez du zer jakin nahi. Eta egite irudikatu duen, igual mihi luze saioan lan egiteak badakar sintoma hori. Eta ondo? Bai, ikasi behar dut pixka bat menderatzen, baina ondo, gure lehiakideak bezala, Ibon eta Peñat. Horre bai pozik. Pila nahi, oraindik ere, bueno, ez dakigu oraindik ere diruarekin zer egin duzuen, 7.800 eta 80 euro baditu zuelako ja pilatuta, asmorik, ametsik. Hoi ni pentsatzen gaude, baina, bueno, nik Erasmusen lagun batzu ditut eta bidaiatzeko aprobetxatu nahi. Peñatek zer? Nik bidaiatu familiak, baina, ez dakit. Baina esan dut hori plana, ez duzuzuk zaku hartuko eta joango zara Erasmusera, ez da hori plana. Bakoitzari berea. Bakoitzari berea. Ea gaur ere ala suertatzen den, animo. Legazterrak gure neskak, kuadrillakoak, ze moduz, Helene eta Ainoa? Ondo. Bigarren egun noeto, Helene? Bai, lasaitxo. Bai, eta Miluzen jaleko hartuta Ainoa? Bai. Aurrekoen zer gustatu zitzaizuen gehien? Denetik, ez? Jon. Ez leak. Ez lea, nahi zuzatie. Aurkezlea, Ainoa? Bai. Oso ondo? Bai, gaur zer gertatzen den. Ongi etorri, neska? Asko. Eta leku hartzen, bikote berri bat. Iker eta Ainoa, ongi etorri, Miluzera. Asko. Iker Bilbotik, Urduñatik Ainoa. Eta lanean elkar ezagututakoak ote zareten edo? Bai. Zertan aritzen zarete, Iker? Ni DBH eta Batxierroko irakaslea naiz. Irakaslea, Ainoa zu berriz? Eta ni orai ikasten nabil, baina LH eta HH-ko irakaslea naiz. Bale, topo egin zenuten lanean, eta gero erabaki duzuen Miluzera etortzera. Ikerrek pasioen artean aipatu du furgoneta zalea badela, bidaiatzea, eta gero antzerki eta monologoa gustatzen dezkizula, ikustera joatea eta... Ikustera joatea, Oso ondo. Galdera, ikusi zuan txonena? Bai. Eta? Bueno, Ainoa, bai, horrela erantzuten. Zuri gustatzen zaizu Ainoa mendira joatea. Bai. Oso ondo. Astean lautan irakurri dugu. Batzuetan bai. Hace sasoia, Ondo, urrungo kapituluan Ikerrek eta biok hitz egin behar dugu sakonago. Orain, hasi egingo gara, asteragoaz! Nobel sariekin, hasiko gara 20. mende hasieran, 1901 urtean sortu, zituen Alfred Nobelek sari hauek, oso ezagunak, tarteka, kimikaria eta matematikaria ditugu hemen. Ibon? Bai, nijo ez. Ibon du, azte parea, Maira, adi, sarituak eta zein kategorietan jaso zituzten Nobel sariak, batu beharko ditugu. Ibon, denpora. Irene Jolie Curie. Fisika. Ez? Buah. Bota, Ibon. René Cassin. Fisika. Ez? Irakats kontuz? James Tobin. Medikuntza. Kontuz? Irene Jolie Curie. Kimika. Sondo. Rita Levi Montalcini. Sariak badirelako entzutetxuak, sarituak ez zaizkizu hain ezagunak suertatu, errepasatuko ditugu. Azeizenak, Olga Tokarczuk-ek literatura Nobela irabazizuelako. Guglielmo Marconi da fisika sariduna, eta berari esker sortu zen irratia besteak beste. Irene Jolie Curie oso ondo oskatu, kimikakoa da bera, James Tobin ekonomian, René Cassin bakean, eta Rita Levi Montalcini medikuntzan. Bat zuzen eman da, 10 puntu bikote. Helene eta Ainoaren txanda eta irratiekin egingo dugu jolas. Marconi be agertu zaigu. Irrati zaliek, basarie? Bai. Zer entzute zoia, Ainoa? Denetik baino Gaztea, Euskadi irratia... Ondo. Orden horretan. Irratiekin hain zuzen be euskarazko tokiko irratiekin egingo dugu bat. Nor duen Maira, pareak osatzen. Hartu leko mesedez. Irrati bakoitzak, tokiko irrati bakoitzak, nondik emititzen duen lotzea izango da, zuen zeregina, Ainoa hortxe pareak, denpora. Radixu. Ondarroa. Osando?
Xorrosin. Elizondo. Oso ondo, Lene. Antxeta. Iruña. Ez. Atari. Gasteiz. Kontuz biakatz. No, azkar. Antxeta. Tolosa. Ez. Euskal Herria. Tolosa. Hartu lekoa inoa mesedez. Lastima, lau Akatsak egin akatsekin. ditugu, bai. Punturi bat ere, ondo hasi gara, Eta ze tokiko irratiak ditugun, bide batez. Euskal Herria irratia Iruñatik aritzen da, Antxeta Hendaiatik berriz, Ataria da Tolosakoa, Alabedik Gasteizen, Radixu Ondarrun, eta Xorrosin Elizondon. Tamalez, lau akatsekin punturik bat ere ez. Eta parekin jolasten jarraituko dugu, Iker Ainhoa zeuen txanda, nor du, Maira? Aino hartu leku mesedez. Ez dakitek gaztazaliek zarien, Iker? Bueno, Bueno, gaztamotak eta haiek egiteko esne ematen duten animaliak. Lotzea, izango da zuen zeregina. Aino hortxe pareak eta denpora. Hauntza. Cabrales. Ez? Bella. Bota Iker. Cabekou. Ez. Bufaloa. Mozzarella. Oso ondo. Ardia. Cabrales. Ez erronka. Ez? Kontuz hiru akats. Hauntza. Erronkari. Akatsa hartu lekuen, inoa mesedez. Bai, akats guztiak gaztatu ditugulako. Nolabait. Repaso egingo dugu. Vale. Eta ea, bueno, mozzarellarena egia da, segituan zuzen eman duzuela, bufalo esnearekin egiten delako, behi esnearekin edam gazta berriz, ardia zen bertakoa, erronkarikoa, hauntzarekin egiten da kabekou, Cabrales nasketa da, eta horrek despistatu gaitu akaso pixka bat, eta gamelu esnearekin egiten da karabanek gazta. Eta hauek ere, punturik bat ere ez. Oso ondo, elkar hartuta, hemen elkartasuna dagoelako irutaldien artien, 10 puntu bakarrik, guk batez. Hori da, Oso hori da. oso ondo, Ze lagun polita. artean gaude. Markagailuak isil-isilik momentuz. Ez dut asmatu ze proba datorren orain. Zaki, isilik. Isil-isilik, oso ondo. Eta horrek esan nahi du Beñatek hartuko duela maitxoan lekua. Bueno, aldaketak egiteko libre zarete, Ez dute ala nahi, momentu zanaiek. Ingo zela. Ibon eta Beñat, bi kontzertu inintzioka, beste biak marrazuta. Denbora. Aukeratu? Ui. Gehitu. Tornado. Hil. Gidatu. Eriotza. Ez? Lapida eta ez zait. Gurutzea. Ez. Aldatu. Lata. Ez? Zer dori ondo? Bikain. Komuniko papera. Oso ondo. Ondo marrazuta. Aztenarioa. Ez? Zer dori? Gindilla. Ez? Fruta bat. Txerria. Bai. Odolkia. Venga, Txorixua. Urraiazpikoa. Ez? Saltxizreia. Bai. Zu? Vale. Gure ama? Hospitala? Oso ondo. Hasi, Beñat. Ilkutxa? Garesti... Hartu leku Beñat. Ghost pelikula, Ghost. hori da. Zeramika tailerrik eta... Ceramika. Buztina, ama ondo dago? Ez, eta eman medikua da ospitalean entendu lan. Medikua da? Bai. Hori pentsatzen egon, nahi, zuen bizitzak urrengo kapituloa ere, jakin dugula amabe hospitalean lanien. Oso ondo, 3 asmatuta bikain 60 puntu zen markagailura. Helen eta Ainhoa, nor joango da maitxora? Eu. Oso ondo, hartu lekua ba, Helena imintzioka eta Ainhoa erne, eta saiatu, asmatzen dugun arte. Ea ba, lau kontzeptuak bertan, denbora.
Marrazkiarekin hasi gara. Gutuna. Postontzia. Ez. Dirua. Bero. Billetea. Ez. Erreparatu marrazkiari. Ondo hori da, Txartela. Kartera. Txartela. Kredito txartela. Hori bai, oso ondo. Beisbola. Zestapunta. Bero. Bero. Beste bat. Oso gertu zineten, Ea, marrazkia. Fruta. Sandia. Bero. Ingeio, Elene. Melokotoia, meloia. Aguakatea. Oso ondo. Horra aguakate bat ikusteko. Oso ondo, ere. Handuleko, Elene. Vale. Ibiltzeko oso ondo erremontean. Bai, bueno. Claro, bote barik. Bai. Bi eskuak ere, orain jarri naiz oso tekniko, nola bai, esku batean zesta bestea libre. Baina, bueno, zesta puntaraino gerturatu gara, eta erremontea falta, Ainoa. Hortxe geunden ba, Ondo, da guakatea ikusi zu, Ainoa, zuk bai jakin, 40 puntu guzen markagailura. Primeran, Iker eta Ainoa, ez dakit Iker da monologo zalea, bera jarriko dugu, antzesten, keinuka, bai, no? Hartu lekua, bueno, guztien dezio batzuk, antza. Bai. Gusto honekoa, kriterio honekoa. Ez du ezer argitu gainik, Ez du ezer esan, hori da. Saioan zehar ikusiko dugu. Zorte hon! Eta denbora. Ertaina, bale, ez dakit, txikia, maia, betaurrekoak, belarriak, Ondo zabiltzi, ez egi, bale. Lo. Marrazo egin behar da hori, Ai, egia da, barkatu. Lotan, zurrungak, erloiua, iratzargailua. Primeran. Beste marrazki bat. Kapela. Pertsona bat, pisu bat, balantza bat, ardoa. Ondo? Venga. Balantza, pisua, ez dakit. Baliokideak, parekideak. Ez dakit. Aldatu. Mintziaka. Bale, parekideak, belarriak, parekideak. Maiak. Belarriak zer? Belarriak, DJa. Belarriak? Lampara, argia, odeia, eguzkia, ilargia. Ondo, Iker. Hartu leko, Iker. Ia, parola bat, eskara iritsi, ospinak aulioa ziren. Ospina marrazkia oso ondo gondabe, bai? Bai, eta bakizu zuen herriko festetarako kontratatu DJ. Iker! Jode, ondo, Bi, 40 puntu oso ondo. Banatuta puntuak. Eta hitz eskutura goaz. Hitz eskutuan, binaka, baina banatuta. Jolastu behar nordu maira? Ni. Baina hartu leko emezedez. Bortxe eskutatuta hitza, ia nola adierazten diogun, hor agertzen den hitz berori asmatu behar du. Eta guaztan denpara. Garaño. Iñaki. Neska. Enara. Oso ondo. Paso. Iordo bazen, Paso. horrena, Kamiseta. Jertxia. Botoiduna. Alkandora. oso ondo. Belarra. Zelaia. Oso ondo. Giltza. Zerraia. Aurrekoan. Kandatua. Paso. Hori zen? Giltzarrapoa Erre. genuen. Zigarroa. Bestea. Purua. Tabakalera. Tabakoa. Oso ondo. Kafesnea. Esnea. Hartu leko emezedez zeinak. No. Eta ezagutu dugu anaien lagun berri bat ere? Bai. Enara izena duena. Lagunak eta familia eta... Garañoren neska izango dana.
Bizkia. Bizkia. Garainoren bizkia. Bai. Orduan, garainotarrak dira Enara eta... Iñaki. Besarka bat bioi, eta zuentzat 80 puntu. Elena eta Ainoa zeuen txanda, eta nork hartuko du mairako bidea? Ainoa, hartu leku mesedez. Edortxe, hitz ezkutuak gordeta, eta ja zuenak zeintzuk diren, jakin nahi dugu. Ainoa, denpora. Paso. Ikua. Orio. Arrauna. Tresna. Trainerua. Oh, Barazkia. Berdea. Patatak. Lurra. Berdea. Lechuga. Txuria. Paso, paso. Paso. Porrua. Mexikarrak. Pakoa. Paso. Mariatxia. Paso. Tripakia. Ainoa, hartu lekuen. asmatu beharreko hitza paso denean, orduan pasako dugu ondo. Porrua, etxe, patatak bai, porrua, beste zatia faltaite egun, baina Orio, tresna, trainerura iritsi gara, eta ez da gutxi, 20 puntu. Iker Ainoa zeuen txanda, nordoa, Maira? Ainoa, hartu leku mesedez. Txandaka, hitz bakarrean, iritsi beharko gara, hortxe eskutatuta dauden hitzetara, eta berehala agertuko dira, Ainoa zureak, guazen, denpara. Gaixorik? Zukarra. Birusa? Koronavirusa. Paso. Katarroa zen. Urduinan? Eliza. Gorobelen? Paso. Paso. Urjauzia, Euria? Aterkia. osondo. Oh, Ondartzan? Area. Eskalatu? Trampolina. Paso. Arroka, Udan? Baino jantzia. Oinetakoa? Sandaliak. osondo. Bizkarra? Motzila. Mina? Ainoa hartu lekuen, fisioterapeuta, zara iritsi, ondo Iker. bueno, bai, eta irudikatu dugu Iker bera ere udan, igerileku batetik bestera, trampolinak eskalatzen. Bueno, bueltan, bi zuzen erantzun dituzue, eta honen bestez, 40 puntu. Ondo, oso ondo. Ba, liburu aterako dut, besteak beste Angel Lertzen diren Desertuan behatxuloa liburu berreitik atera ditugulako triboren berbetako 3 tauletako hitzak. Bueno, gizateriaz, munduaz, euskal giroaz, irakurketaz, pandemiaz, eziketaz, gaur egungo arazoez gogo eta egiten du, Andu Lertxundik betira plazer bat berantzun eta irakurtzea, eta esandako bat eselak eta pasartien bitartez egiten du ariketa zoragarri hau, eta gaur Andu Lertxundik. Dakartza triboren berbak, prest? Bai. Ibon Beñat, zeuekin hasiko gara, eta badator lehenengoa, denpora. Lagunartea, komunitatea. Kalamatrika. Lagunartea, komunitatea. Ardaia. Helene? Lagunartea, komunitatea. Trenpua. Lagunartea, komunitatea. Doilorra. Iker? Lagunartea, komunitatea. Baltza. Legamien edo bakterioen eraginez gai organikoak eraldatu. Artzitu. Iskanbila, zarata. Doilorra. Lagunartea, komunitatea. Baltza. Legamien edo bakterioen eraginez gai organikoak eraldatu. Artzitu. Iskanbila, zarata. Kalamatrika. Ibon? Lagunartea, komunitatea. Baltza. Legamien edo bakterioen eraginez gai Artzitu. organikoak eraldatu. Zura? Iskanbila, erdaia. Bai. Batera eta bestera ibili gara, ze polita, lagun arteak baltsa osatzen duela, eta denok elkarrekin bertan, baina azkenean bueltan, Ibon eta Beñatentzat 20 puntu. Jarraituko dugu liburuarekin, Desertuan behatxuloa, Angel Lertxundiren liburu berria, Neskak eutxi zeuen taulari. Badator bigarrena, denpora. Fruituak heldu. Bezatu. Fruituak heldu. Usu. Iker? Fruituak heldu. Umotu. Haize eta elurrezko edo eurizko ekaitza. Lañoki. Fruituak heldu. Umotu.
Haize eta elurrezko edo eurizko ekaitza. Zitza. Ibon, Fruituak heldu. Motu. Haize eta elurrezko edo eurizko ekaitza. Soraioa. Fruituak heldu. Umotu. Haize eta elurrezko edo eurizko ekaitza. Bizutxa. Sentiberatasunik gabea. Zitxa. Helene, Fruituak heldu. Motu. Haize eta elurrezko edo eurizko Bizutxa. ekaitza. Sentiberatasunik gabea zoraioa genuen. eta bizutxa bera ere sartu da, zenbat buelta, eta azkenean Helen eta Ainoarentzat bi asmatuta, 20 puntu! Eta berdekin jolasten jarraituko dugu, aldala liburuaz gozatu edo bai, zuek etxien. Iker Ainoa, basaguentzat hirugarren taula, guazen, denpora. Biharamuneko aje handia, Entenga. kolore askotakoa. Liparra. Biharamuneko aje handia, Entenga. kolore askotakoa. Navarra. Unea instantea, Enura. Ibon, biharamuneko aje handia, Entenga. kolore askotakoa. Navarra. Unea instantea, Zurubia. biharamuneko aje handia, Entenga. kolore askotakoa. Navarra. Unea instantea, Liparra. atxekabea adierazi nahi gabetu. Deitoratu. Ahuldu, adorea galdu. Maskaldu. Sopaz egineko eskailera. Zuria, oso bainak. oso ondo, Bainat, bereziki azken txanda honetan, taulako 5, ia taula oso ere osatu genuen eta 50 puntu lortuta. Markagailuetara begiratzeko momentua eta begiraztu uste gertatu den. 220 puntu, Astigarragan. Legazpian, Helenek eta Ainoak. 80 puntu adi, Ikerrek eta Ainoak. Beste 80 puntu eta berdinketa bat. Berdinketa bat, mi luzen, demoraldi honetan, lehenbiziko aldiz. Eta hori apurtu egin barra dago, eta hortara goaz orain. Berdinketa hori apurtzeko galderak ditugu, bakoitzarentzat bat. Helenek erantzungo dit lehenengo, Ikerrek gero Ainoak horrela joango gara. Asmatu eta asmatu aurrera goaz, utxegin aurrera goaz, talde batek asmatu besteak utxegin. Bortxe, amaituko zaigu. Helene bazeurekin hasiko gara. Urturitasunak. Pixka bai. Bale, lehenengo galdera, Helenerentzat. Zein da Helene nitrogenoaren elementu kimikoaren ikurra? Ene. N, zuzena da. Iker, zeuretzat galdera. Ze fenomeno sortzen da zeruan, euria eta eguzki izpiak elkartzean? Berotegi efektua. Ostadarra. Oh! Lastima, eta honekin ja bukatu da, apurtu da berdinketa, eta bukatu da Iker eta Ainoaren ibilbidea ere. Mi luzen, egia da ostadarraren aia ez dugula segula memoriadik enduko, ez da? Baina klasean ematen dut gainera. Eta ikasek esango dute, baina zer da hau. Gustora aritu zarete dena den? Gogotxu. Bai. Gogotxu, gonbidatuko duzu inguruko jendea ere etor dadin. Hombre. Oso ondo. Iker Aino, eskerrik asko tortzia. Zuei. Laburra baina derra, eskerrik asko. Eta aurrera egin aurretik tarte txiki bat edertasunaz hitz egiteko. No? Bai, tarteka etortzen dizit horrelako burutazioak ez da. Bakoitza duelako edertasunerako bere sekretua. Historian ezagutu ditugu Kleopatra barkatu eta asteme esnetan bainatzeko ohitura hori, ez da? Gero beste batzuk, Victoria Beckham, beste enperadorea handi bat, ez da? Berak txori kaka, zehazki erabiltzen omen du urretxi indorraren zirina aurpegia garbitzeko. Ez dakizuk alakorik, sekreturik baukazun, edo berezkoa den, Ilaski? Berezkuek kasuetan, bai. Banuen susmo hori. Oso subjetibo bai edertasuna zer dan, Baita ere. Baina metodo ez ari garela, egia da animaliak edertasuna lotuta egon direla. Baita Alemanian ere, izan ere bada kosmetika produktu bat Alemanian, balea izena duena. Balea, hala du izena, ez dakiguna da, balearen zer daraman, edo balez egiten ote duten, baina esan dakoa. Euskara hor presente dela, balea erosiko dugu akaso, eta probatu ere bai, Edu Lartzangurenek bidali dugu hau, eskerrik asko berari, berare ederra izango da, seguru. Ikusi beharko, niri burura bat atorkit, balearekin zarekin daiteken pote baten, baina, zerotik hasiko gara? Bale. Ibon eta Beñat. Zero, zuen markagailuan. Guk definizioa eman, zuek kontzeptua asmatu, Ibon eta Beñat eta Ibon, txandaka. Biok prest? Bai. Ea ba, denbora. Haize eta perkusio instrumentuak jotzen dituen musika taldea. Banda. Bai.
Benito Lertxundik beti eskuartean duen instrumentua. Gitarra. Zuzen, Iñaki Garmendia Laja trikitilariaren musika bikotea. Laja ta... Lajata. Lakanda. Bueno, Landa. Kunda. Landa... Kunda. Kanda. Zeberioko pandero jotzaile ezagunenaren izena. Maurizia. Bai, adarrarekin egindako euskal instrumentua. Alboka. Gain, Ariñariñanen lagunik onena. Fandangoa. Ondo, Araiako erromeria talde ezaguneko kideak elkarren artean direna. Anaiak. Ondo, ez toka 13 taldeko emakumezko bakarra. Iran... Saiatu. Irianda... Eta Iriondo. Urtez Iriondo. Ondo, dantza fandango Ariñarin, bainat zu dantza talde baten zabil. Bai, Kresala dantza taldean. Kresala dantza taldien herri zen. Hoi da. Donostikoa. Ah, Donostin dau. Eta Amerikatan eta ibilizariela. Bai, uda hontan egon geha Jutan. Jutan? Bai. Guau. Ararte dantzara joan zarete. Hoi da. Horrek esan nahi du oso onak zaretela. Bai, maila dagoela. Oso ondo, milusten be bai, zei asmatuta mutilek bika, 60 puntu zuen markabailura. No. Helen eta Inoa, zuek dantzan eta? Baita. Baita? Bai. Euskal dantzak zuek ere? Bai. Ze taldetan? Nik Orosti dantza talden. Ta ni sustraia dantza talden. Denak dantzan. Gube bai? Ibon izan ezik, Ibonek. Ibonez, bai gu bai? Gu bai. Gu Baina bai? guri iutatik ez digute deitu, Ez, baina. Zuek atzerian izan zarete, dantzan? Bai, gu Italian izan ginen. Segulako. Hasi egin beharko dugu. Gure dantza taldi bermioko alkartasuna ibiltzen da, Aratona. Bai, Tolosako ere, bai, estatu batuetan izan dira, baina guri ez digutela deitu. Hasiko gara gu ere entrenatzen eta orain zuen txanda definizioetan. Ados eta gero-gerokoak. Helen eta Inoa, txandaka, denbora. Gauzak zentzuz eta neurriz pentsatzen dituena, Zurra. oso ondo. Iñaki Salvadorrek ezin hobeto jotzen duen sokazko instrumentua. Pianoa. Bai, Juan Ramon Azpitarte Imuntzok alboan behartzuen pandero jotzailearen ezizena. Beloki. Bai, hoixe, emakume pandero jotzaile eta irrintzilari oñatiarraren izena. Prima. Probatu? Primi. Primi, hori bai, primeran. Bi makilaz jotzen den danbor motz eta zapala. Tabala. Sondo, Ariñarin bati kopla abestuak gehituz lortzen den doinu herrikoia. Porrusalda. Oso na, Urepeleko aire taldekoak elkarren artean direna. Aizpak dira. 80ko hamarkadan roka eta albokan nahasten zituen talde Gernikarra berriz. Probatu. Iskixa. Ondo, Arizara? Iskixo. Segi. Iskixu. Iskixe. Beste iskixe. Kitxu! Garen duen. Zintu. Ba, gura Muma Primi izan. Muma Primi? Muma Primi da Muma Martina. Zopintut ez nik. Nik Maria eta Tere. Ah, ikustezu? Ze ondo, oi, Amuma betiko. Zazpi, neskak, zora garbi, 70 puntu! Eroglifikoak zuen Amuman izenak. Ibon bainat, Amonak. Maite eta Karmentxu. Ondo, Maite eta Karmentxu. Maite eta Karmentxu. Helen eta- Elena Inoa zebe falta. Maite eta Kontxi. Hala, zemat Ondo. Maite, eta zemat Maitasun. Sebastiana eta Paulina. Oso ondo. Bortxe, danantzat, musu handi bet, Hori da. eroglifikoetara goaz. Mutilek zebekin hasi, denpora. Aktore batzuk trebeak izaten dira, Koikota. zenbat? Ze ikusten da? Biko. Bale, biko bada, erantzuna Bikoteka. Bikoizketan. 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 Oso ona, Biko agertzen dira izketan. Oso ondo? Biko izketan. Bikoizketan. Oso fin hor bainat, Oso ondo? Oi? Bigarren eroglifiko ere badator, denpora. Kontratatu dut, Abokatuua. Abokatua. oso ondo, abokatua. Ikusi egin dugu gainera, bainati irakurri egin dizu, pentsatu duzuna, AO aldatzen dugu HB-gatik, abokatua. Oso ondo. Naiz eta katuak gustoko ez dituzuen, berriz ere aipatuko Batez. dugu. Bueno, kanpuen bai, esan dugu. Kanpuen bai, etxienez. Kanpoan gutxi gonik. Kanpoan gutxiago? Plazan justo ditugu katu pila bat eta gorrotu ditut. Zer egingo dugu katu eiekin guztiekin. Lasai, Flow, katuekin, Ni orain supersale nahi. Bai? Bai. Badaukazu?
kalekuek. Zureak dira, ez da? Nireak dira. Atozte nigana. Beñatek eraman. Hirugarren eroglifikoa dator. Ia zer dioen? Denpora. Hamabigarren mendekoa da. Rula. Errule... Erre baderantzunen zati. Erregula. La baderantzunen zati. Errebatu. Errebatula. Erreu. Erregeiu. Hamabigarren mendekoa da. Erre bai, la bai. Erretaula. Erretau, la. Vale. Errula, aritu zarete hor. Beste estilo batean. Hau elizetan eta ez da, erretaulak eta oso... Bai. Elizara, joaten gara? Gutxi. Gutxi. Batez. Baina erretaulak ikustera bai, tarteka. Turismo egitien. 60 puntu. Bai. 60 puntu. Bai. Bai. Ez egin barrerik? Ez, egia da. Eta azkena begira, erroman esan hori izan ginela eta nere ikusi genituan politaskoak. Ondo. Ez jakintasun ez dugu bultzatuko, miluzen ez da iba nuen. Nola ba. Bagara batzuetan ez jakinak, baina ez nahita. Hori da. Bultzatu ez, hori da. Elena Ainoa, eroglifikoak zuentzat bebai. Prest, neskak? Bai. Guazen, denpora. Noiz, bueltatu zeinen? Bar. Bale? Arratxal. Bar, arratsaldean. Bart arratxaldean. Bart, arra, bada? Arratxe, Bai? tan, arratxe, Arratxean. Arratxe? an. Bai. Bat arratxean. arratxean. Bale. Bart, Simpson. Bart, ar. A ber, nikurra. Generoa hori da. Bart, ar, eta txean. Bart, arratxean. Bale. Ikusten, saiatzea zenbateraino den garrantzitsua, azkenerako lortu duguta. Oso ondo, neskak, bigarren eroglifikoa badator, denpora. Supermanek horrela sentiarazten nau. Babestua. Hau painoa. Wow! Bart, estua. Sentituko ginateke gabestuak. Superman etorritxe. Bai. Bai, zaleak zarete, Superman da... Bai. Bai. Superman badator, bai? Bai, ez da, kasu horretan bai. Bai, azken Superman, bai. Bueno, zarrabe, bai. Denak, datozela denak, mesedez. Bai. Eta katuak ere bai. Zondo, hirugarren eroglifikoa, denpora. Atzo, bidean lapurreta egin zieten. Bierro, Messi. Bierro... Bai, esan duzu, Bierro Messi. Bai. Bierro, errokaratuaren ikurra, Bierro eta Messi. Zalantzari gabe Bierro politenak, Messi. nahi gabe asmatzen diren hauek. Ze esan duzue, baina lotura egin gabe. Erromesak, hortan ibilizarete sekula? Doneiako bidea eta, ez? Gu bizikletan abiatu ginen, eta ditu genion Supermani, azkenean, gure bila etortzen. Egiteko. Bai. Bai. 80 puntu, oso ondo! Aldi bi horretara goaz, eta hortxe, puntuak pilatzen hasi dira gure bibikoteak, eta gehiago nahi ditugu, noski. Zalantzari gabe, superheroi bati laguntza eskatzekotan, Ibon eta Beñat, nori? Ez ditut asko kontrolatzen, baina Igual Spidermani, bai. Igual Spidermani. Spiderman. Ados. Ba, datorrela laguntzera. Ea berak ere antolatzen dituen esaldiak. Ados? Ea ba. Denbora. Aur. Bai? Bat. Ez aur. Aur asko. Aur. Askoren. Askoren. Ametsa. Ametsa. Bizitzea. Ez aur askoren ametsa. Bera, bestela bizitzea da. Ez aur askoren ametsa. Da, Bai. bera, bezala bizitzea. Hori bai. Bale, Ondo. Ametsa da, bera bezala bizitza. Oso ondo. ondo. Spiderman agertu da, Hartu, ingoan bai. Ea bokalak sartzen dituen. Demora. Gaixo, Gaixo. Zegoen. liburuentzako, Ez aurreti bokala. albo, Alba... Ez A, L eta gero beste bokal bat. alabarentzako, Alabarentzako. Asmatu zuen. Maki... Aurreti bokala. Amaka... amak, pertsona, Amak hau. pertsona hau. Pertsonaia. Bai, pistak emateko ere denborarik ez. Pertsonaia hau. Bueno, baina hortxe dago esaldia, Entzun dugu pista. Gero punturik ez, baina pista entzun dugu. Badakit ez dela momenturik onena zuretzat ezer esateko, esaldi bihurriena. Hau, taparekin, parkatu. Ze maniak, Bai, egia da. Bueno, eta hasi garen ezkero, egia da. Hau azpimarragailua delako, Ilaskik berak oparitutakoa. Bai. Ze polita oparitu zidan. Baina onenetakoak ere zira, orduan egiten dira askatu, puskatu, eta horregatik nagoen horrela. Danaz konta. Bale, barkatu, ados. Jarra izagun, ze pasada hemen? Spiderman, demora. Sinfonia. Ez?
Ospatzeko. Ez. Urteurrena. Ez. Musikala. Ez. Bere. Bere. Urteurrena ospatzeko. Urteurrena ospatzeko. Sinfonia. Ez. Musikala. Bai. Eta sinfonia sortu sinfonia zituzten. sortu zituzten. Bikain. Oso ondo. Oso ondo. Wow. Primeran. Oso ondo, zalantzak. Bai. Igual ez aurpegiak jartzen. Bai, pentsatzen abe. Azkena behar dugu, Zalantza horiek guztiak garbitzeko, azkena lagungarri izango da. Kaso, beraz, ea osatzen dugun. Denbora. Zegoen. Ez, aurretik bokala. Ez zegoen. Ez. Ezaguna. Ezaguna. Bere. Da. Bere. Mototxagatik. Mototxengatik. Eta. Kolore. Kolore. Ezberdinetako galtzerdiengatik. Galtzerdiengatik. Oso ondo. Oso ondo. Interesgarria hau, Hiru. Pista eta 80 puntu zuen arkagilura. Arrastoek diote, haur askoren ametsa da bera bezala bizitzea, bere urteurren ospatzeko musikala eta sinfonia sortu zituzten, ezaguna da bere mototxengatik eta kolore ezberdinetako galtzerdiengatik. Nor da? Baina, sinfonia? Ukiko, ezakit. Eta bere ama gaitx. Baina, mototxa, bai ez. Pipi galtzaluz. Pipi galtzaluze, ikus dezagun. Bai. Bai! Nik umetan nahi nuen pipi izan. Bai, ez da? Bai, eukitze zaulako kutsa bat, zabalduta dana txamponak eta animaliak etxien eta... Nik umetan nahi nuen pipi egin. Utxune asko gaur. Bai, umetan ere bai. Ea ba, Bueno, Elene eta Ainoari Ainhoa. grazia egin dio. Ainoa bitu bakarra. Zondo. Bakarra munduan. Giretakoa. No, ulertuko genuke elkar, ulertuko dugu elkar, seguru. Ea, esaldi bi horriten ere, lehenbiziko antolatzeko txanda, ados? Bai. Ea ba, denbora. Euskaldunek, Ez, Gazteleraz, ez, bailazo, ez, lehenengo, lehenengo. erakutsi, Ez, lehenengo. Euskaldunek, Ez, gazteleraz, ez, lehenengo. Payazo. Payazo. Euskaldunek, Euskaldunek. erakutsi, Ez, lehenengo payazo Nola? euskaldunek. nola erakutsi Ez, zigu. euskaldunek. gazteleraz nola erakutsi zuten. Ez, gazteleraz nola. Nola esan. Hor bai. Denak sartu behar direlako, Oso garrastu, Ea ba, bokalak orain. Biok prest. Denbora. Bizitzaz, Bizitza. Bizitza. handitzen. Ez, bizitza. handitu, Ez da han. ondatu, Ondatu. zen, Ez da zen bi bokal Zion. tartean. zien, Zien. joko, honek, Ez, ez da jo. joku, Ez da jo. Jaki honek, Jaki bere, honek. bera eta... Jaki, zeo zer entzuten ari gara, Ez da ondatu, jaki etzen honek. bere oso arrastona zen, Ea hau guztia, Hasieratik bukaeraraino, eta bota hitzak, gehiegi pilatu gabe, aldela. Denbora. Zientziaren, Zientziaren. zuhaitz batek, Ez, zientziaren. Historia. Historia. Zientziaren Zuhaitz historia. batek. Ez, historia batetik, ez, zientziaren historia. aldatu, Aldatu. zuen, Zuen. eroritako, Ez, zuen. ale batetik, Ez, bat, eroritako zuhaitz ez. batek, zuhaitz batetik. zuhaitz batetik, eroritako ale batek. Guau, ze arrasto honak ari diren pasatzen. Bai, bai. Eta onak dira noski, batez ere bukaeraraino osatzen baditugu. Elene, Ainhoa. Pentsakor, ez da gutxiagorako, neskakia bat asmatzen dugun. Bokaletara orain. Ados? Denbora. etortzen, Ez da, Irtetzen, Ez da, I. aitortzen, Ez, A. ateratzen, Ateratzen. dituen, Ez da, dituen. duten, dituen, Di eta beste bokal bat. dieten, Dieten ez? Dioten. Dioten. Bota? Ez da, ze? Ez da, zi? Zukua. Bortxe geratuko gara, puntu barik eta arrasto barik eta galde egin behar dugu, komoina jokoan daukagulako. Elene eta Ainhoa, arrastoiek eta pasatu diren arrastoiek kontuan izan da, zeri buruz ari gara? Zer da? Elene, Ainhoa, erantzun bat? Zer da? kokoa, kokoa. Kokoa. Ikus dezagun? Sagarra! Oh! Lastima. Bizitza ondatu ziren jaki honek ebari eta edurne zuriri. Pailazoek sagarra manzana. Bai, zientziaren historia aldatu zuen Newton eta berreta bar, zuhaitzetik eroritako batek. Pista asko, baina Bai. tira, sokatirara joateko,
Ibonek eta Beñatek 210 puntu, Helenek eta Ainoak 160. Koma edina ere baduten mutilek, neskek ez, ia zer gertatzen dan, bere alaiak ingo dugu, sokatirera goaz. Helena, Ainoa, zeuekin hasiko naiz? Prest? Bai. Denpora, zein da gorputzeko organorik handiena? Gibela. Azala, zein itsasoren urek bustitzen dute Euskal Kostaldea? Atlantikoa. Kantauri itsasoa. Zenbat urterekin da derrigorrezko eskolaratzea Euskal Herri osoan? 3. 6. Zein izki da alfabetoko azken aurrena? Tigrekoa. Oso ondo. Eta joan dira akats batzuk horre. Lehenbizikoa berezia azalarena, guztira bide batez, 9 kilo inguru pitzatzen omen du. Bataz beste, bakoitzaren azalak akats asko, puntu asko galduta, baina oraindik badago denbora, 282-288 markagailuan, Ibon eta Beñat zuen txanda. Denpora. Zein animaliak irudikatzen du sorte ona Japonian? Katuak. Oso ondo. Neskak, denpora. Zein da Orioko herriaren kolorea? Horia. Oso ondo. Jarraituko dugu, Ibon Beñat zeuekin. Denpora. Zein taldetan jokatzen du Oier Sanjurjo futbolariak? Osasunan. Aeka Larnakan orain. Zein mendilerroren azpian sortzen da Urederra ibaia? Aranon. Urbasa, zein animalierenak bezalako oinak dituzte lamiek? Ateanak. Oso ondo. Joan zaizkigu, Bai. puntutxo batzuk, komodina hortxe, gogoan izan, oraindik ere minutu pasatxo, eta Helen eta Ainoa zuen txanda orain. Neskak, denpora, noiz izango da urrengo bizurtea? 2 urteta. Urtea? 2024. Bale, Urtea behar genuelako, baina sartu da. Eta orain presioa, Ibonek eta Beñatek noski. Ibon Beñat, denpora, zein da zenbaki kapikua txikiena? 11. Oso ondo. Aurrera eta atzera, 11 zenbakia berdin irakurtzen delako noski. Markagailuetan kapikua gutxi, eta erlojuan ere 54 segundo bukatzeko, Helen eta Ainoa, eutsi goiari. Denpora, ze ogibide zeukan Iturengo Erramun Joakinek? Paso. Arotza, zenbat da erdiaren erdia? Laurdena. Oso ondo. Bestiek ere pistak emate dituztelako, Iturengo Arotza Erramun Joakin. Azkenean, bigarren saiakeran, erantzuna zuzen eman da, 52 segundu eta gogoan izan, Ibon eta Beñat, komodina erabiltzeko dagoela. Denpora, zein koloretako txapela du Amanita Muskaria Perretxiko pozoitxuak? Gorria. Oso ondo. Helen eta Ainoa, denpora, zenbat orduko aldea du Gasteizek Maulerekin? 3. 0. Non egiten dituzte oinarrizko ikasketen azken urteak Ipar Euskal Herriko ikasleek? Paso. Lizeoan, norekin zegoen enamoratua Markesaren alaba? Paso. Marineruarekin nork antolatzen du korrika? Euskaltzaindiak. Aekak, zein pailazo gorpuzten du Jose Maria Agirretxek? Paso. Porrotx, zein da infinitus zenbakiaren azken dezimala? 9. Ez dauka. Nongo inauterietako pertsonaia da Arlekin? Zuberoa. Venezia. Denbora! Denbora, eta azken ronda honek, gogor zigortu ditu Helen eta Ainoa. Honen bestez, Ibonek eta Beñatek 351 puntu, Helenek eta Ainoak 19. Helena, Ainoa, azkenien galderen eguna izan da, Bai. Bai, lelau berdinketa purtzeko orain sokatira Ja. bai, ez dut alarri, baina beste egun bat gurekin eskak, bikain aritu zarete eta hurrengo miluzen, elkarri guzteko beste tarte bat. Eskerrik asko! Eta begira. Ibon eta Beñat berriz ere finalean. Hala. Gurekin zaudetela. Oitzen ega pixkanaka. Oitzen ari zarete. Eta aurreko bi finaletan gainera,
6 ja zuzen erantzun da, segulako tentsioan izan gara. Lehenbizikoan zakua eraman zenuten, bigarrengoan erantzun zuzen bakarra falta izan zitzaizuen, ea gaur ze pasatzen den. Momentuz, gaur, saioan, 351 puntu bilatu dituzue, hoiek euro bilakatu eta aurreko guziarekin batuta, 8.231 euro dituzue. Eta horri kopuru bat gehitze aldera, gaur finalean jokoan ditugu denera, 984 euro! Ibon eta Betiari buruz gauz askoak izkigu, programetan agertzen direlako datu biografikoak, badakigu animalia zaleak bereziki ez ez. Ez oso. Etxean behintzatez? Hori da. Etxean hori da. Ugaztu ezberdinekin egingo dugu jolas gaur. Adi, bagoaz zakuaren bila. Ugaztun ezberdinen ernaldiek zenbat irauten duten asmatu beharko duzue. Eta eremuak 3 hauek. Egun edo gutxiago, 101 eta 140 egun bitartean, 140 egun baino gehiagoko ernaldiak dituzten animaliak, nazioarteko animalien egunean, zer da zer hau egingo dugu. Ia sortea dagoen, 984 euro jokoan gaurko zakuan, eta badator gure lehenengo ugaztuna. Katua, gora eta bera ibili gara. Badator katua. Gure etxeko plazakoa gutxinez azkarren altzen dira, baina. Bai. A ber, egun dia, 3 hilabete eta piko. Katuak seguru. Nik tartean jarriko nien igual. Baina ez dakit. Vale. Erdiko amagio. Baina... 140 egun bitartean jarri dugu katua. 100 egun baino gutxiagoko eremu daukagu eta 140 egun baino gehiagoko abe bai. Badator bigarren ugaztuna. 8. Gizakian antzera igual, asko. Txakurren antzeko izan ba. Eta txakurra bakizu? Ke ba. 140 izan bat. 4 hilabete kasi 5. Bai ez? Nik emango nion. Vale, 140 baino gehiago. 140 egun baino gehiago. Urrengo ugaztuna. Ardia dator. Ardia... Nik ere 140 egun baino gehiago. Bai ez. Eski nik denak. Gehiago. 140 egun baino gehiago. Ardiaren ernaldiak. Behatzi jabete, dala... Badator beste animalia bat. Lehoia, kasu honetan. Nik lehoia, bai. Bai jarriko non... Bueno, igual... katua felinoa da, Bai, venga, katua bezala jarriko dugu. Felinoa diala. Venga, bai, talde iguala. Tarteko ere muan jarri dugu. Eta txerria non jarriko dugu. 100 egun edo gutxiago, 140 egun bitartean 140 egun baino gehiago. Nire bai, oso gutxi. Joldenak inbatik katua, bueno, ya ben. Nik gehiago jarriko nun. Ezkerrekoa, ez? Bai. Bale, nik baserrikoa zela, ba. Kokatu dugu, 140 egun baino gehiagotan. Mapatxea. Pegatzaile segituan. Hau, nik jarriko nuke, egun baino gutxi. Emaio zu, bai. Eta gizte ba. Jartzarren. Bai, baten bat jarri beharko eta. Egun edo gutxiagoko ernaldia dauka mapatxeak. Zuen ustez, badator beste bat. Azkena. Txakurra esan dugu... Txakurra. 8 ez dela, ez? 8 ez dela jarri behar dugu. Bai. Así que... 140 baino gehiago. 140 baino gehiago. Eta lotziko. Zemuz aritu gara? Ez dakigu bate seguruz gaude, así que... A ver... Hortxe, ernaldiak... Tartea ere ez da handia, batetik bestera, kontuak atara dituzte, 3 hilabete inguru izango litzateke lehenengoa, gehitxuago, 140 baino gehiagon jarri dituzue hainbat ugaztun. Mapatxea, 100 egun edo gutxiago, zergaitik jarri duzue? Txikia dira, ez dakit. Bai, ez dakit, eske... Egia ez dakit. Ez genekin bat berarez, Orduan bat esati garren. Txikia da,
egun edo gutxiago? Oso ondo. Ai, zehazki, 63-65 egun bitartean, eta haurdunaldi bakoitzean, bataz beste, 4 kume izate dituzte mapatxeek. Ardia. 140 egun baino gehiago. Ikustezagun. Bai. Zuzen, zehazki, 145, 153 egun behar izaten dituzte hauek. Batarteko ere muragoaz, eta lehoia jarri dugu hor. Zuzen alda. Bai. Hori da, 3 hilabete terdi inguru, hau da, 105, 110 eguneko ernaldiak izate dituzte lehoi emeek. Katua eta lehoia jarri dituzue eremu berdinean, Felinoa dialako. felinoak direlako. Baina, euskara. Mapatxea txikia zen, lehoia handia da. Katua felinoa da, txikia da. Egokia da, 140 egun bitartean katua. Egun gutxiago katua, eta txakurra otsoa, baino gutxiago edo eta txerria tarteko eremuan. Alata guztiz ere, eta animalizaleak ez akaso, baina azteriak baino bizkorrago dira, Ibon eta baina 8.231 euro pilatuta, eta gaur ere maixuki, beste saio bat osatuta, Ikaragarria gurean haien ibilbidea, hau